Bueno, eskalada polita izango den esperantza daukagu. 2500 metro dituen hormatzarra da. Izotz eskala da eta eskalada mistoa eskatuko digun pareta eta bueno, baldintzen arabera bertan erabakiko dugu zein bidetik jo gailurrerako saioan. Bai, zailtasuniko laundienak lehenengo erdian aurkituko ditugu, naiz eta bigarren partea ere, mantenitua izan eta aldapa hundiko maldak izan, baina eskalada mistoa eta izotz eskalada batez ere 6700-800 metro arte aurkitzea espero dugu eta pasarte oso tenteak eta zailak izango ditugu.